Eta despedidia, Mauriziak esaten zuen moduan, eskerrik asko zuzolako jentia, azerik guzta. Bakize, trikitrilariak esatu duten moduan, deitu ostera be, etorriko naizta, Eskerrik asko, naizena, agur, agur. Eskerrik asko, agur. Maialen, Kiku. Etxe zuritea gorriak, jendarme autoat bidian, bildo txaratean pasatzen. Etxe elizetan otoitzak, betiko otoitzak, neguko keiaren antzera. Igotzen Martin Larraldez da sekula itzuli, baina itzuli balitz arantzak barurantza itzuliak lituzken sagarroia lez itzuli izan balitz ere gauri gandea da. Larre berdeak etxe zuritea gorriak, jendarme autoak bidian, bai ondizet panopetik. Gentia familia retratuetan bezala, larritasuneaino perfumaturiko harima erakutsiz doia mezetara. Inork ere ez du dena oitura, dena erruba, dena barkamena. Oloi minaren korapilua deslotzen. Inork ere ez du dena oitura, dena errua, dena barkamena, koblakari behar. Galeretan begixak zabalik etzan da, zerua itxaso zikin bada. Zerua itxaso zikin badela esane, agian zerua itxaso zikin badela esanen.